sarean, baina baita ere da informazio iturri bat. Askotan noanean nire ikastaroetara txikiekin, haiekin jolastean ari naizela. Helburu batekin egiten dut beti. Egiten dugu proiektu horrek, elkarraldeko proiektu horrek xelebreo jarri zioten, sortu zutenak. Eta gaina astapenean hasieran, etzan nik zukuk erronka bai. Ezan, 250 bai, 300 bai, horrela aldatzen juntzan urte zuten. Ze proiektuak baditu jala 6 urte. Vale? Bueno, banik gaur gauza bere egingo dut. Ez da jolasua. Euskal Herria egin lotzen duzue? Bai. Bale, bikain. Sortzea, Txikipediarako aurroiei begira, zuen anai arreba gaztegoei, lehenguzu mezbe seme arreba bat zuen, haiek ere aurre euskaraz informazio hori izan dezaten. Zuek, artikuluak sortzea, baina...